eskerrik asko gaurko agerraldira etortzeagatik. Hasi aurretik, bai erakutsi nahiko genuke eta adierazi nahiko genuke gure elkartasuna onkologikoko langileekin, egiten ari diren onkologikoaren etorkizuna bermatzeko egiten ari diren lan guztiagatik eta defentsarengatik. Gaurkoan onkologiko aurrera etorri gara, Urkulluk aurkeztu dituen aurrekontuen inguruan beste irakurketa bat egiteko, irakurketa kritikoa egiteko. Koalizio-kideok arduratuta gaude onkologikoaren etorkizunarekin. Kezkatuta gaude Jaurlaritzan dauden kudatzaileen jarrerarekin eta azkenaldian kudeaketa hutsera mugatzen diren sasi politikoen jarrerekin eta izan ditzaketen helburuekin. Kontable lanak egitera mugatzen dira eta gure ustez Urkullu jaunak eta bere taldeak hartu duen jarrera hori guztiz arriskutsua da gizartearentzat, herritarrentzat eta baita osasun publikoarentzat. EH Bilduren ustez pertsonen osasunarekin ezin da negoziorik egin, ezin da helburua izan irabaziak lortzea. Pertsonen osasuna jokoan dagoena, lehentasuna ez da irabaziak, baizik eta pertsonak dira lehentasunak. Lehentasuna ez da zenbakiak kuadratzea. Eta ikusten dugu Urkulluren hitzak eta ekintzak ez datozela bat, kontraesankorrak direla. Eta ikusten duguna da Urkullu eta bere taldeak duten tendentzia, negozioa bilatzearen tendentzia hori osasun publikoaren alorrera ere pixkanaka zabaltzen ari dela. Eta onkologikoan ere antzerako zerbait gertatzen ari da. Hasteko kudeatzaileak aldatu dituzte, gero ikustea besterik ez dago atzo Kutxako batzarrean obra sozialari egin zaion murrizketa, eta bestetik Osakidetzak uko egiten dio onkologikoak daukan erreferentzialtasun eta potentzialtasun hori aprobetxatzeari. Larria da gertatzen ari dena. Osakidetza onkologikoa usten ari da. Ikustea besterik ez daude datuak eta datu horiek kontrastatuak daude. 80 OE daude eta azken asteetan OEen okupazioa 10%-ekoa besterik ez da. Eta ondorioz, langileek hasi dira horren ondorioak pairatzen. Baina gaixoak hor ditugu. Eta bitartean zer gertatzen da, Osakidetza gaixoak, pazienteak, klinika pribatuetara bideratzen ari dira. Euskal Herria Bilduk onkologikoaren etorkizuna bermatu nahi du. Osasun sare publikoan bermatu nahi du onkologikoaren etorkizuna. Horregaitik, proposatu genuen, onkologikoa Osakidetzan integratzea, osasun sare publikoan integratzea, eta gogoratu martxoaren 7an legebiltzarrak Jaurlaritzari eman zion mandatua. Orduan guk eskatzen duguna da Darpón jaunari, Urkullu jaunari, mandatu hori betetzeko eta urratzak eman ditzatela bide horretan. Eta horretarako beharrezkoa da aurrekontuetan ere kontutan hartzea. Esan behar dugu, azalpenak agerraldi bat eskatu dugula Darpón jaunari, galdetzeko ea dagoeneko Kutxarekin harremanetan hasidan plangintza hori gauzatzeko eta egin zitzaion mandatua betetzeko. Borondate politikoa behar da. Behar dena da Jaurlaritzan dauden pertsonek politika egitea eta uz diezaiotela kudeatzaile tekniko soilak izateari, kontable soilak izateari. Dirua ez da aitzakia, ikustea besterik ez dago. Abiadura handiko trenaren dako badago dirua, baina badirudi osasun sare publikoa bermatzeko ez dagoela dirua. Beraz, ez dezatela engainatu herritarrak, ez dezatela engainatu gizartea. Eta hori da gaurko agerraldian adierazi nahi genuena hemen gauden kide guztiok.